Euskaraldia bertan da. Kaixo, Lourdes naiz, Deustoko esgeliburu denda lan egiten dut. Eta, orain dela urte batzuk nire izena eman nuen Euskaraldian parte hartzeko. Euskaraldiak eman dit, aukera eman dit, euskararekin harremanetan jartzeko, eta handik aurrera gure bezeroekin ere euskaraz hitz egiten ausartzen naiz. Kaixo, Marta naiz, Lourdesen lankidea, eta nik ere parte hartu nuen Euskaraldian. Azkenean euskararekin maitasuna sentitzen nuelako, eta ideia ona iruditu zitzaidalako euskaraz hitz egiteko. Eta, nire ustez arrakasta handia izan zuen Euskaraldiak eta nirengan bai. Nire ustez arrakasta handia izan zuen Euskaraldiak eta nirengan bai. Zergatik, azkenean bezero batzuekin euskaraz hitz egiten dudalako, eta, azken bezeroek ere aukera ematen dute, ezta, bere hizkuntza hitz egiteko. Eta, konpromisoarena hartu genuen, duela urte batzuk, eta saiatzen gara. Batzuetan ez da erraza betetzea, eta, batez ere hemen lanean. Eta guren artean, baina, importantea da saiatzea, eta, Pixka bat ohitura aldatu dugu, batez ere gure artean. Ze lehen ez genuen eserrez hitz egiten, eta orain gure artean bai. Gehiagotan gehiagotan eta gehiagorekin. gehiagorekin.